bueno, euskeraz egiten den zinema oso urria da, hori holan da. Eta, bueno, guk sorte eduki dugu azkenengan romantikoakekin, euskeraz proiektu esan digun handi bat altxatzeko. Davizen bigarren pelikula da, lehenengo ere han esan, euskeraz egina. Eta, bueno, bidea izan da nahiko kuriosoa, ze ekoizle andaluziar batzuk proposatu ziguten historioa, eta, bueno, hortik iritsi zen, zentzua zeukan historia hemen ambientatze zelako, zeukalako kutsu industrial, euskal industria inguruko kutsu bat, eta, bueno, David bereziki abila da, ez? Olako historiak eta olako tonuak plasmatzen, eta, bueno, Marina Pares beste gidoilariarekin batera idatzitako gidoia da, eta posik azaroaren 15ean iritsiko da saletara. Baina egia da, zaila dela bilatzen aukerak, historia interesgarriak euskaraz kontatzeko, eta hori da, ziurrenik, ez taleko behar besteko aukerarik eman, euskal zinegileeri, igual ez dugulako sinistu euskaraz kontatzen ere, heldu daitezkela olako kotetara, ez? Baina, bueno, apurka aldatzen dabil kontua, baina oso astiro.